Gabon, kosk guztioi, baina kosk sanua, gusto aiten da noitakoa, horz guztiekin zaka aiten da noitakoa, konpazio batea ba. Konpazio batea, lehenko nizautu nun bate, kosk gozo entzian bezalako. Eta nun nintzenean? Iniz importa zaik. Bueno, utzi sesiok, datorren ordu betea baino turri konpazioa behar deuta. Ze kristo haitzeate? Konpazioa beste egitzen ta. Suma, joa. Ui, estresa! Ia, katu bat, jut bizikleta dun horrek! Baga biga iga. Laga boga. Zega. Erio nauk, Jose. Ez aldakik, sartu horretik apia jo bihar dela. Eta gainera gaurkoan inoiz baino ere potenteago! Zuekin, egan! Domekan ez dago ezerrez. Examinatzeko prest? Bai jauna. Merenguito dantzazera noa. Kiroila bizikin. Lore batzuk oparitu. Eta ikusiko duzu nola errekuperatzea zuen berriro. Esan ondo, bota, korda! Gaur ere datu ikaragarriak eta interesgarriak ditugu zuen ganatzeko, eta hasi egingo gara zuzenean. Gaur gure atxuak topo hartu eta Hendaiara joango dira. Hemen ez da molture. Izango aldameneko hori. Pasatorren! Faltar! Sartu aiberrua! Hartzaldeko ma! Zoaz, forastero! Laizta! Eixataten! Etorrial lekundatzen! Etzaltzeko lekundatzen! Kuzoz! Ui, estresa! Ia, katu bat, jut bizikleta dun horrek! Kakazarra, motxila! Harrapatu zaion! Izurratzio zekan! Jesús, por los pelos harrapatu nago, Por los pelos bukatu baina hon lehiu iztez den! Kontu, Hau ere kadena baino gogorra moziona, lango jan! Pika! Askura, emateko moukua, Pika! Laundo baldi uzu lehiu iotzen! Nola espa? Kontuz! Aiko gorra! Oi, barkatu Pika jauna! Baina ekilibrikoa galdu deuta! Hau lotza! Sikia lehiu eki deuta, tia. Bida jauna izan, Ta ze ikutu joan bain gorra? Ze izangoen ba? Pikatzeko aparatua? Osorik iritsiko alda pika-pika Hendaiara? Pugatik ba ez! Aizalaratik gero, honek andro. Hortala izero! Nekane, hau gaztauta da. Baina daneako, zenba botatezua? Normala, esku bete, Ni bai komuniko zurutik burbuia gateatzen ziala gero. Adio. Bueno, venga, ona aprobetxako mandatu listi itxeko, Bien. Hala, venga, altitxan gela,
Okelita jadak erosi birdou, jogurak horixu... Ai, nekane. Ta ez ekarri berriz ofertako komuneko paperik, Bide gorria beza dausten du ipurdiketa. Aldala doble kapa, eze. Ederto bai, eta ze geixan. Eta begitea pintautako hangulik, ez, Hurrengo mandatuken berrotenin hipotekizkatzea junguna bankure. Ama, gosaltzeko zereala bukatu egin dia, erosi, bale? Baina herboristeituak. Eskatu dano librerata. Zeinek erosi biztan hiri biletiko pakabana. Hombre, kompren ja gero diru aiatzen bazaizu. Erosi hoi ere. Ana. Kosk! Well, that'll be the day when you say goodbye. Yes, that'll be the day when you make me cry. You say you're gonna leave. You know Gabon ikusentzuleok, hementxe gaituzue. Oraingo txirritak saioko castingan milaka euskal gazte aurkeztu dira casting honetara. Baina jakin dezagun zertxo bai gehiago gure etorkizuneko txirrita hauetaz. Bai, txikitatik egiten ditut bertsoak. Papilla, karretilla. Kriston ilus egiten dit bertso akademian sartzeak. Tia, bale, ja, joan, nire momentua da. Entzun. Loriak udan intza bezala, maite da magazte bat. Hau ba, Lizaso! Superfuertista, male, makizu mendizte pasan baina, tio. Lizaso semia, iaia mareatu inaiz. Hau ba, Lizaso! Hau ba, Sebastián! Hau ba, Egundoko jendetza batu da bertsolari izateko ametsarekin, baina gutxi batzuek lortuko dute beraien ametsa egia bihurtzea. Ikus dezagun ze gertatu den castingean. Ni hiru bi bat, esparkatu bi hiru zero. Miren jozun, nau ara moixokue, eta oso nerviosa nau, Una ber. Baga biga iga, laga boga, zega, armatira, pum! Naiko, hori ez da bertso. Bide, jasone ez duztu nahi dugun perfila ematen. Sekitzen dugu. Eunda hogeita amabia. Nor zara eta ze kantatuko diguzu? Aitor, andoaingoa. Pasaiako herritik dator notizia, zezen bat izan dela genioz bizia. Bale, nahiko da. Aitor, sentitzen dut, baina... Gurekin egongo zara hurrengo 3 hilabetetan! Bai! Ama! Hartu nautela, ama! Une gozoak batzuentzat, garratzak besteentzat. Hauxe izan da aurreneko konexioa OT, Oaingo Txirritak saioarekin. Egunero izango gaituzue Alkizako Bilintx Akademiatik. Gertatzen denaren berri emateko. Una festa was man. Zerbaitatik esatea konpazioa gorrotagarri diala. Hoi, Jose Luis Korta baino galtzaile txarragon batek esana izangoen, no? Egia, jendi ez zaio gustatzen inokin konparatzea. Ez aiek, fagorrekoak baino langileagoak, amunarriz baino graziosoagoak, eta egaina baino okurrenteagoa diala, ikusikoek? Bale, guain nintzak alrebes. Konpazio batea? Alkain baino xurragua, alkain baino... Pagadi, diputazioko funtzionaioa baino alperragua, osu artifizialak irratiz ematea baino zozoagoa. Nita zaila laiz? Ez, arregitarretaz? Atia, zen zaude? Gaizki, Katia. San Pedro bizarran punta ikusten nahi nahi. Ez zaiti esageratu ba izan. Nik esan bezala gripian bakun hartu izan bazenu, ba. Atia, galdera bat. Ze? Testamentu ine izango ezu? Ara bestia. Anuala.
Solo, lasai. Xagutripan prastu egingo izut eta belase pasako zaizu kalentura. Azkeneko momentu baliatu, Zuk bote izerdila eta inlo, atxa? Ta zuk pasan aurretik beste txoke bat esan baino leno. Nondik ateaiz. Erio nauk, Jose. Ez aldakik, sartu horretik atia jo biatala. Nire etorri nauk, Jose. Tajuna ez bat, brisa mata. Nik ez diat ez ezkoiko nartzen. Hanik ez diat ez debalde ematen. Zeingo deuba. Jose, erion kontra. Apustu ba, zerta. Iresega eztek esklusiboa. Nik ebadiat neria. Baina. Ik irabazte balimaek, ik ikumonauk. Nik irabazte baiet. Iez eizazalduko puskaten emundik. Bueno, vale. Andele guaziman. Aurki, ETV baten. Barruan gaude. Ezarrin Mango Neo. Zatar Ezarrin Morfeo. Ezarrin Trinity Trauti. Aurki ETV baten Mangi. Lasai eutzatemo solo, irabaziko zuta. Beharko. Atxa! Eurra eman behar dituzu, Meltzari mila, betzari mila. Mila gaitu. Aia, ez da ondo belarra muztea, izaki bizituna da. Hor kanpondon beltzez jantzitako horire bai. Jose, heldu da zure ordua. Hala, mozolo, behan dut ingo zaizuta, sagi beldurripe. Bo, adio, familia. Aio, Adio. Adio. Onde zuela. Aita! Irabazi zu!
Ze pasa? Halako batian, eriok, belazien oso zeziren hiler jakin jou, sega, ta adios apustu ba. Ospera, disgustua! Itze, tristetu ite alaiz, atia ikusita. Ez da hori, baina... Nola, eriotzak beti irabazte du, eta, Ta ze? Bazerretia eriot naldo jokatu dela. Esnatu zea, mosolo, nahiko loin dezuta. Oita sustua. Zaila, berri hori bizilen mundu etorri zeata. Asko importa zaigiri. Amez gaiztu ikiarria izan ditu. Elo, Xanti, Basarria, Erio. Arraro sentitzen naiz bizi. Gaur goizekoa bai arrarua, mosolo. Sega, kriston kolpiagin, aurkitu etzean, ate ondon. Konpontzea eman, Markoso. Osk! Pentsatzen hasita, konpazioa markara gero, Eo zertaz hitzeiteko bali joe? Baita kotxetaz, Neria Fernando Alonsona baino... Merkegua? Zatarragua? Zenio kurritu zaio karko gidoia, konpazio ginitia. Ibaino buru argigoa don baten bati, seguro? Eta Ibaino... Tertulieno egematezue, ez errez ta festa. Gabon ikusentzuleok. Azken orduko teletipo bat jaso dugu erredakzioan. Albiste garrantzitsua, Euskal Biztanleentzat. Gabon Jurreta, gaur arratsaldeko 6etan lehendakaritzak prentsaurreko honetara etortzeko deitu digu komunikabide guztiei. Oraindik ez dakigu argi eta garbi zer gertatu den eta lehendakariaren hitzen zai gaude. Gaur, ona elkartu zaituztet? Zertako! Lasai. Euskadik, arazo larri bati aurre egin behar dautzolako. Ez dakigu oraindik zelan gertatu den, baina domekan ez dago ezerrez. Ez dago ezer. Ezer. Zero. Zapatero. Hauek izan dira lehendakariaren hitzak. Bai, esaten ari zaizit kalean hasi direla protestak. Aurrera lagunak. Ibarretxe, entzun! Aitzaki bat emun! Ibarretxe, entzun! Aitzaki bat emun! Giro nahasia ikusten duzuen bezala. Berriro ere lakuara itzuliko gara. Ibarretxe jaunak krisi gabinetea osatu berri du eta. Baina nola gertatu zaigu hau? Nolatan ez gara konturatu? Euskadin! Igande bat ospakizunik gabe! Emergentzi larria da, jasan ezina. Baina, analista politiko honen nahi egin diegu. Eta Europar komunitatearekin harremanetan jarri gara. Ez dago astirik horretarako! Konponbidea behar dugu orain! Azkar! Nire analista eta aholkulariek antzarregun bat antolatzeko esan didate. Antzarreguna egiten dute leketion! Ez digo balio! Beste alderdi egun bat. Alderdi egun bat nahikoa! Pentsatu beste zerbait! Ezer zait bururatzen. Nola esan duzu? Zaidala ezer bururatzen jauna. Hori da! Ez errez eguna! Datorren igandean, ez errez eguna ospatuko dugu! Baina non? Hementxe, Aramaxun! Oso ondo. Arratsaldeon, hemen gaude Aramaxoko ezerrez egun antolatzen ari den batzorde arduradunarekin. Peru Argoitiarekin nahi zuzen ere. Arratsaldeon, Peru, zer moduzua dena? Ilusio hondiakin gaude ezerrez eguna prestatzen, eta ikustezun bezala, txosnak montatu ditugu, eta Ken Zazpik ere kontzertua konfirmatu digu, eta, egoraldi hona egiten badu, eta jende asko etortzen bani denon artean oso ondo pasako dugu.
Bi ordu faltaia azterketako. Ikasin berdet. Kaixo? Kaixo? Hemen ez da bainor gaixo, Zu Patxi izango zara. Bai, jauna. Ni zure bekadunaren mekanika ikastetxeko zuzendaria naiz. Urte askotako. Ta, ze etorrizea, bekaduna betiako emateko. Ez, Patxi, arazotxo badaukagu zure bekadunarekin. Zuek aldakezue arazotxoa bekadunakin? Ta ze uste zuen, nahi loteria tokatu zaidala, hoi hemen eukita, da? Ez, Patxi, ez da hori, zure bekadunak oso nota onak ateatzen ditu. Enaiz harritzen? Nik eakutsitakoekin... Hoixe da, problema ba hain zuzen ere. Ikasgai guztiak oso nota onarekin gainditu dituela mekanika izan ezik. Esan nahi zunekin potrojorra nahitzea da? Ba, mekanika azterketa indiogu eta ez da oinarrizko akats bat konpontzeko ere gai izan. Ez dio dola ezerta juzkoek eakutsi esan nahi zu? Trogolar, torrean ea. Bendia. Trogolas, iak ointxe bertan kotxe honen motorran diagnosia. Dida badien. Ba ez dakit, hemen ez zer ikusten. Rusi. Usten? Uste baino grabegua da bai. Rusi? Nik uste motorra lapurtu iguela, Abenri hau. Nekane, goatu perunda onosaba misilorintzat gabonetako postala hostia. Pasan urtin nahi dan beste sobrazin. Ontxe karriko txuaz. Aita, errain dezu. Horren programa erdi postola idazten jarriko ditu. Kontuature. Zein gustaten gatzu egexa? Nik Niño Jesusen hartuko nuke. Zuri ezagun nire gaurrok urtuan bialdu. Ez da kordel gota. Zei piniko txau ba? Ze notizi berri dakau? Galdetu duzu, guazeman ikusten duen. Niu sentio eba, zelan ikusiko rau salbati. Ba, grabatuta biali. Bai. Gabonetako oparilla. Oparilla, honen oparilla behan da, kajoi neure zain. Wanderbra, zenio kurtengako Wanderbra. Ba, zure honeako salakuan eosiko zizun? Behin jarrizun, Pantoja ematezun, Patxin guztokua. Hatta, bularra, tiri. Trogolas, gire zuzendare jo etorrikoek, esan minaitea eta ikasizak ondo. Haudek kotxien motorra. Oia, mau burnipila. Kasi nahi jorratzen izegi, Isiliko nahi eta ikasizak ondo. Ara, hemen radio hori azeok. Asko ikestu behotzen. Ni behotuko ezkiatiri belarrik, ze, Ta hau zer da, kelkerra garamateko txirika? Kontu behin jateak! Ara, ustako hor. Hor behian trogola zeok. Ta hemen, mekaben dio. Oain, juntakulata ondauta. Ekartzak kulatat, zeitun. Kubata? Zerena nahi ezu? Ronana ala whiskitena? Whisky ja. Nik emango jatiri, whisky jarra. Zea? La Rusia! Eza bina! Zer da? Aien ez dut ezer estudiatu, suspentso jarriko hit! Hoxe esatea etorri nauk. Zuzendare ja etorri dek. Hei, txukin ditzakilea. Emailera. Txiklia. Guazemak. Beno, esaminatzeko prest? Bai jauna. Demagun, kotxeari argia ondatu zaiola. Zela konponduko zenuke. Ba, patxe egiteo bezala, bombila latu. Oso ondo. Eta deskuido baten gurpila zulatuko balitzaizu, zegingo zenuke? Ba, patxe egiteuna, repuestokoa jarri. Oso ondo. Bueno, orain galderarik zaiena. Ze matxura du kotxe honek? Ba, hola, lehenengo biztazoan, ba, betikoa, trokola, radiadorea eta juntakulata. Da? Zela konponduko zenuke? Ba, patxik egiteun bezala. Zela egiten du patxik? 600 euroko brauta. Oitek arrazoia! Bueno,
negozio egiten oso ondo ikasi duzu. Baina mekanikan, suspenso. Suspenso zeuru? Suspenso. Zizak. Ahí va, ahí. Gi. Gabon eta ongi etorri Euskal Kantzino honen asaio hontara. Gaurkoan gainera benetan potente dator. Azpeitiko bigote beroa, Xavier Saldies eta bere banda, Egan! Eta gainera gaurkoan inoiz baino ere potenteago. Zuekin, Egan! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Euskadin, joez, Euskadin, joez, Euskadin, joez, lagunakin bai. Euskadin, joez, Euskadin, joez, Euskadin, joez, lagunakin bai. Euskal Herriko gaztea, joez, joez, lagunarekin hortan bai. Joez, sexua askatu, porrua garbitu, Euskadin inor joez, lagunakin bai. Euskadin, joez, Euskadin, joez, Euskadin, joez, lagunakin bai. Euskadin, joez, Euskadin, joez, Euskadin, joez, lagunakin bai. La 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 la. La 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 la. México. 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 El que no vote Policía Nacional. Policía Nacional. È una festa, Woseman. Konpazioak ez dio inorren minekin behar. Ibai zintzua. Obispaduko pastorala baina aspergarri guaiz motel. Joder, pagadi, ire ligatzeko sistema kantzozio txuri baino klasikoa dek. Bai, eta gue soldata, analako boto guzti baino txikigua. Txapapeko pelota baino bajugoa, Arrapazak dejada alkaen. Tobi paretakua. 1500! Pilota zaleok, gabon deizuela. Hemen txagaituzue astero bezala. ETB kantxa saio honetan eta nire ondoan, nola ezpa. Atitu handi bat, Jose Antolosa, gabon. Behon deiara, Xavier. Gaur ere datu ikaragarriak eta interesgarriak ditugu zuen ganatzeko, eta hasi ingo gara zuzenean. Izan ere, Asier Olaizolaren informazioa dugu zuen ganatzeko. Zala, Josean? Bai, alaek, Xavier, gaurkon Asier Olaizolai biztazu txiki bat ingozio. Aber jendik usa zaion. Xeleberkeriak eta hortxe ditugu. Imaginak, komentagai direnak. Bai, ikuste jo, haua ikiarri zabaltzeik hemen, elbide sartuko zaiok hauon. Hemen txe mingaina atereaz? Bai, neskatan ala itik elamatik, neska guztu ez egenen da mingaina atetzeziok. Ona hemen pirainaren antza duen imagina? Bai, azpik hortzangatik, baina esango nike beran ozuleko piraina ez, Zula ze ikusirik. Ez, tak. Eta hau, datu ikaragarria da, hortxe ditugu imaginak? Bai, ikuste ju, Asierrek atzen muki botatzeik, generalen behak sagea ike joanen, atzelarie errestatzeko. Mukitxua dek, Asier? Bai, askotan, izatexik olako. Eta azkeneko datua, Jose Antolosa? Bai, Mike Grutemartzen antza ikaragarria dik. Mike Grutemark. Horren antza ikaragarria, itzela du? Ikus ditzagun? Konpara ditzagun? Bai, igual dituk, Siniste ezina? Bai, eta txapelak entzeik genen, oain dike gehiago, ikusiko jo, Ikusiko izkiu imaginak, Mike Grutemarken imaginak. Gaina, hau, esklusiba dek, ETB baten esklusiba dek. Hau ez tek sekula ikusi ETB baten, eta, primizia bada, zuen ganatu dugun primizia. Ez zenuten ezagutuko imagina. Bidu, Xaber, Hortxe, ikaragarria da, antza, parekotasuna. Bai, igual dituk, honek kopeta igual handixoa dik, Asierre baino, nik esango nike berdin jukela. Ederki ba, eskerrik asko Jose Antolosa.
Eta aste honetarako ze ekarri digu Earkigatxik SL enpresak ze eskaintzen du? Gizarteari ze eskaintzen dio? Xabier, oso humila ez dek esan, guain hemendik aurrea sozioa izela, nerekin batea. Zeren Earkigatxiken politika hoidek, pelota buruzko produktu saltzeko, pelotaz jakin imerrik, eta hemen Euskadin jende oso gutxizok, pelotaz iketan dakin bezala dakien. Lotxatu egingo nauk, Josean. Hala ere, esan beharra dago, enpresaren 49% dara nirea eta 51 irea. Bai, dudi pare, hor etzeok gerren ezgatxi sartuko. Aurkez dezagun gaurko produktuak, Josean Tolosa? Bai, urte berri laiste asteaziek, eta bakik, dendatan da kalendailok eta izatetuk, kalendailo txikik, umek eta askotan biltzea jutetuk, kolezio iteko, begomakin da lotuta, eta pelotarin kalendario, bai, karteran emateko, atzeko poltsilukon sartzeko, eta pelotari guztik etzerek hemen, baino, denetiz zerek, bai, mendizabaldea de bai. Eta urte osoko egutegia. Bai, oso... Eta oso interesgarria iruditzen zaidak ierea azaltzea hemen. Bai, nik pentsazit pelotari handik beti horren bati produktuta. Hemetxe Josean Tolosa dugu, kopa altxaz. Ederki, eskerik asko Josean Tolosa, baino badugu baita ere beste produkturik. Bai, produktu berdin edek, baino esan nik beste formato baten, ze Earkigatxikek formato guztietako pentsatzik, hoi boltsilloak, baino hau telebizion gaine jartzeko. Esan otxean, Niño Jesusen ondoan jartzeko. Bai, eta ofizinane, bai, jartzeko oso egoki dituzaiak, gaina frontoiko argazki ezekak, eta ne ustez... Eta pilota azaltzen den, pilotaren ikurra azaltzen den hortan, pilota partida dagoen seinale. Bai, hoi askotan basatzek, samateo noiz dituk eta inauteri noiz dituk eta hemen azaltzetuk danak, pelota ikuste zuenekun, hor partida interesgarria daun seinalea dek. Baino, eskaintza ez da, hemen bukatzen, Jose? Ez, Earkigatxikek geota gehiago eskaintzen dik, geota gehiago, eta ikusten egaituk emezera, kalendario haundik eta iskiu. Hau egokia? Bai, gaina danantzako, esango nik, hemen azalduko balia dana ikusten, ez hori kontua. Ez, hoi ez teka ikusi behar. Eta ikusten jo, kalendario, patxin taierrako eta oso egokia iritzen zaiak. Aproposa? Jo... Hemen txe basurde kontuk? Bai, hau, beda jo biden harrapatutako basurden lenguzu edek grauzteit. Zuare jakin botatakoa? Bea ezek, lenguzu edek, txiki edek, eta hau eizarintzako da oso aproposa ditu zeiak. Hau de eizarintzako de, aladek, aproposa dek, baina, gremio guztitako pentsatzei Earkigatxiken. Oso, hemen txetugu, zerri galantaskoa. Bai, karnizerin da oso ondo gehatzetuk, hoi esuk eta txerrik eta, nahi, unkigarri ditu zeiak, txerriara dek, unkigarri dek eta. Eta oliotegia ere, ugerteko alduk? Ez te gugarteko guain gaina problema zerek, gripea bihar da asundonekin da, hau de egoki iritzen zaiak, Xabier. Eta honako hau? Bai, Earkigatxik ezek matxista, hoi argi utzi behar zeok, eta emakumea de pelota giron sartu behar zeok. Dudi pare. Eta horreatik duke ateiu, holako kalendaioa, emakumek eta, gozatzeko. Bai, holako muti lerdenak ikusteko gogokin, eteiuk askotan, eta guk, hoi eakustezio. Ederki eskerik asko, Josean Tolosa. Hemen txezuzue, Earkigatxik SL-eren eskaintza. Eta pilotazaleok, gabon dizuela, urrengo astera arte. Gabon Tolosa. Egon guatxik. Gosk! Ze moduz atzo. Zora, Harri, aurrean dakazun emakumearen guztua jakinez gero, dena egina dago. Inusientia esateo gaztiek, romantizismu eta. Hori hasian du bakarrik, gero kaka. Ze, emaztearekin aserratu altzea, o? Asko igartzea tala. Zemat urte da honamaztu elkarrekin? Reala lehenengo ligi hasi joanetik, 25 urte. Eta, zein izan da egin diozun azkeneko detailea? No, hanbeste denbora pasalda. Baina mintza goratuko dezu zer izan zen, ez? Txopa goratuko, txatak sekulaztuko. Soziedian, mustxapelketan irauzitako kopia. Ikaka jaten do gero, hau zeina. Mose, zepetatzekak, inotzen arrealu. Zapata azpian dara mazuna bezalakoa dela. Ni kauen soz. Joder. Mira. Ei, zergatik ez duzu aproba egiten lore batzukin? Xile, nahi, hau loseskin egin bastante otokentzen dugu. Jose Ramon! Ni Jose Ramon oke, Barkatu. Eske, txota bontatzen, Mari Carmenek asarre uki. Etxaixa berak, baina... Nik desde luego ez jugatzen.
bera bari bizi. Lore batzuk oparitu, eta ikusiko duzu nola errekuperatzen zuen berriro. Nik baiet ustek. Seguru nao. Ze muzatzen mazterekin, Lorek balio izan atzuten erlazioa sendatzeko. Balixoko txuen ba. Txuet gainetik enduko. Josta pa esan, ano eta domek eronek nietorriko dala. Elkarrekin denpora eixo egun bihula. Oin zen gotzen ni lagunei, mekau en la leche. Eta ana ire kulpia etxik. Bai, honetan sartu biharrean, bombero sartu ditzen idei horrekin. Ta ez aguazil, oixe. Leche. Gosh. Venga, ánimo, venga, gora! Oratu Orondo, arri hori, oratu! Itxoin! Puta, soka, Laster! Zela esan duzu? Soka! Bai, soka! Kota! Hori jako bat korda esaten. Baina berdin, abota zeo, ze? Ez berdin esan, ondo berben bio, hori jako soka esaten, korda esate jako. Baina hori erderaka, bota ja! Esan ondo, bota, korda! Bueno, botan espazio ez bota baino deitu larrialdi jaiko jonian! Oio, hau kasualidadea, hemen da da! Zalantza non? Euskaltzaindian! Euskaltzaindiaren zalantza argiketa zerbitzua! Zein da zuen larrialdia? Hemen nao! Sokorro! Hori eta gure larrialditza hau da! Korda, ero soka! Hain zuzen ere gure zumbilako azken batzarran, hori xemera eztabaidatu genuen. Eta bapo afaldu ondoren, bueno... Baina bota ja, joder! Joder ez da zuzena, Ez, eta hain zuzen ere nioen bezala, bi hitzak onartutzat hartu genituen bai soka eta bai korda. Kusten nola balio dut sokak ere, bota ja! Hori presa daukazuna, hombre! Baina godera honetan aproposo izango da korda esatia. Agian soka da aproposakoa, baina zure lagunari dagoeneko berdin dio bai soka eta bai korda. Berdin dio! Ipurtik era utxasan. Edo ipurtarina. Osk! Bai, pentsura bukatzen ari da. Kartzak etxago, favore. Gehiago, karrebiako jordun, baina aurrena pelikula buera ingo ju. Buera? Buera. Zazte ingo ju. Oste jenajo, beti bezala. Epa, deura. Favorez, parrokoiko, zeak rifak ekarri jesu saltzeko eta eusiko eligiazu. 50 sentimo bestik ez dira, sestu handanetatik do. Ardua eta turroia eta mazapaia eta... Ez nahi, neu parrokira juten. Utzi pakien favorez, Vale, haiko izenian. Eusidazu, rifa txekiba favorez, parroki jentzako da. Ez zela nahi tutzia pakian, gisa asua. Baina, parroki jentzako da. Rifa, favorez, eusidazu, rifa. Ez haudiak etzen, tau botilla! Aletzen emetik! Parrokiko nahi jo! Erra, doblagia. Bikazkete, esate. Bikazkete, beti aztitxe zeiak, baina, bueno. Beti aztitxe zeiak. Gue era da ingo aldeu. Gure era da? Bai, hau patxe ez. Patxe estera? Taka. Barkatu, firmateko aldia zu, ni ikusi zaitu zuri zinean. Zu, hau patxe besteko aktoria zehazta, Ramon Agirre saltzea. Firmatu ya, autografo bat asko espakatzea ezpa. Favorez, nire bestek ez dizu eskatzen. Favorez, ni Iban Garate naiz. Ramon Agirre saltzea. Firmatu hortxe, papel txeki batian. Nire Andri asko gustatzen jo pelikula eta lau aldiz ikusi deuta. Aldintza hemendik seitu, favorez. Favorez, firmatu ya, zu, ez asko eskatzea ezpa, favorez. Aldinteko hemendik, gine uneria, gozpa. Gine uneria, grau este pelukeña. Horrekode. Zineko honek ere izango du, bere grazilla. Oinik? Ama, Peruko osaba hoi gertuko familia alda. Ez da izango ba, berak eskondu gatxun, ez da? Eta bisita gustatzen aintzaizkio. Zu bezalako neska aztiak tartian balin badaude bai? Ja. Antxitxe, horretxe patxik kalte txetzu alako esi. Ama, ez tezu harrapatu. Osabai bisita itea jungo naiz. Monja, sartu behar dezu. Ala, hauzu flipa itezu, txabal. ONG batekin jungo nitzake. Hoi zer da? Abioi merkeoitako bat? Ez, atxona. Hoiek dia, 3. munduko jendiei laguntzen dien elkartiak. Jesuitak, ordon. Idurre, zuk lagundu baino biara mongo zentzake osabai. Eta idurre, bakizu haura mamarruz beteta dago gero, Ba, zuekin bizita geho, ez da hori beldurtuko naun mamorroi. Da ze perure ze bisaldu biatzu cereal paketi? Desde luego, ai, gauza bako txokurden gatzu, Kaixo lagunok! Zer modu zaizte bukaera? Ondo! Eba, ea ba, has gaitazen lehiaketarekin! Oker! Horra
Eskerrak, zuekin hitz egin dezakedan oraindik. Ai, Maria Luisa, berriz ere lorekin izkeetan. Erotxera eramango zaituzte gaizka bezala. Ixtiliko nahi, maripurzilla lakua. Ai, mi chica, maripurzilla, un insulto, no? Merenguito dantzazera noa. Giroilari zikin joiek. Ja noiz bidaltze ote duten kubara zanpanoi. Kaixo, Barabisa! Naroare, oain eba izango deu, kampeonato del mundon bateo. Testua ikasi biharrian. Negeranok, aldearra, orten txikin. Kaskurrio, matxe zatxot. Hemen nago berriro lagunak! Hasi da lehiaketa! Oker! Horren zaude, Oker! Jo, txabal! Fijo zapin guztietan ateako naizela! Hilero aldatzen dizkidate bizilagunak. Hemen ez dago aklaratzeik. Batek ez daki zein dan bere alaba, zein bere amorantea. Aio, Maluisa! Ara, ordoa berri zen naroa. Bere makil luze horrekin aurre ateatzea baten bati begilate arte. Hasieratik, kaskurrio eta bilau bakarri segitze dugu. Hau da pazientzia behar dana. Toki txarrian hasigia konpaziotan. Konpazioik ez duen programa bat, ja? Konpazioik ez dula? Bilatuko jau, zerbait? Imposiblea da, iraula. Ta sagarrakin konparatzen baldin badeu? Berdia dalako? Azkar usten zalako? Sagarra bezain borobila dalako? Tentazioagatik esaten hilan. Osasuntxua dalako, pagadi osasuntxua, Arrupa jotzia bezala. Ba, holako zerbait. Beste inun ez dizu esango koske egiteko. Ingotik. Aizue, jakin edo zein izan dan gaurko esketxik onena. Bidali, zazpi bat-batea. V bikoitza NK utxune hotzi eta izena garri. Boa, zema! Albiste garrantzitsua. Barkatu. Barkatu la hostia. Oker! Ui, ezin. Kaskurrio, maite zaitu. Frit. Eske. Kaskurrio. Zea! Gustatu ite altzaik? Bai! Gozaz! Toko basu den lenguzu edo grauzeit. Guare jakin botatakoa. Xavier Saldies eta bere bigote beroa. Ai, azpeitiko bigote beroa. Hacia horretilla buelta. La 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 la. La